elkartu gara hemen 100 langile baino gehiago aldarrikatzeko Nafarroko eskuhartze sozialeko hitzarmena. Honen sartuko gara Nafar gobernuarekin bilera bat izatera, exigitu behar diegu 2020ko aurrekontuetan eskuhartze sozialeko hitzarmenarentzako beharrezkoan diren aurrekontuak egitea. Eta langileria ez gara geldituko hitzarmena lortu arte. Sektoreko baldintza prekario guztiei buelta eman arte eta benetan kalitatezko zerbitzu batzuk bermatuak izan arte. Lortuko dugu, haupa!